ikasle asko kurtsoa amaitze ardira eta erabakiak hartzeko une ere bada gero eta gehiago dira heziketa duala aukeratzen dutenak Euskadin, iaz, 700 gaztek uztartu zituzten ikasketak eta lana, gertutik behatu dugun prestakuntza alternatiboa. Amasei eta hogeta mar urte arteko gaztei dago zuzenduta egun, Euskadin, 70 ikastetxek eskaintzen dute aukera duala. Dualean daun ikasleak, beste ikasleakin konparatuz, ordu gehiago egiten du lana, eta orduan eduki gehiago jasotzen ditu. Azken finean, eskola eta enpresa baten artean dauken, hortxek kate hori ez, asko zerrazoitik lan esartzeko. Europa mailan oso zabalduta dagoen sistema da, Jaurlaritzaren inkesta baten arabera, martxan duten euskal enpresen 185 postik dago sistemarekin eta ura zabaltzeko onura azpimarratzen dute. Egunero bezala ikastegira, Elgoibarko Meka Lanbide Heziketa Institutura. 8:30 sarrera etortzen gara, da nubaitxuk hemen 4 ordu. Eta nahi naiz soldura eta galdarraintza, da bi urteko zikloa. Beste dozein titulu ateratzeko bezala teoriako klaseak dituzte goizez. Niretzako kristuna bantai hobea, ez? Bai daukezu, zuk demostratzeko zuk daukezun gaitasunak, eta ez bakarrikan papel bat eramatie zure kurrikuluna, da azken fein ez daukezu zure nolakoa zaren demostratzeko gaitasuna, ez? Planoak hartu eta tailerra jetxiko geha, zuek diseinatutako hori gauzatzea. Lanbide Heziketaren onurarekin ikasitakoa praktikan jartzen dut zentroan bertan. Abantaila ordea kurtsuko bigarren urtean dator, 3 hilabeteko praktikak egin ordez, urte osoan eskolak eta lana partekatu ditzaketelako. Mekan gaur egun 500 ikasle daude matrikulatuta eta 500 ikasleetatikan 19 daude dualean. Ikasle honenak bidaltzen ditu bakarrik. Jarrera oso ona daukun ikasleak. Elgoibarren arrakasta handiarekin gainera. Iaz Mekan ikasi zuten ikasleetako 100ak enpresan gelditu zian lanean. Azken urte horretan ikasleek goizeko 4 ikastorduak arratsaldeko lan orduekin osatzen dituzte. Ja, eskolatik bukatuta, bazkaldu da, nea berriz, beste 4 ordu lana bukatzea. Okeratzen hobea, ez? Lako enpresa bat, alkorta moduko enpresa batek, zugan, konfientza emateak, eta bertan geratzeko asmokin, espero. Guretzako hautaketa prozesurik onena da. Urte oso badaukagu ikasleak ikusteko eta hor badakigu urte betean bai Alkortako filosofia eta kulturarekin bat egiten duten ala ez, ezta? Bai, igertzen da, espezializazio maila handiagoa da eta bai, emaitzak ikusten dira hoberuntzitik joaztela bai. Soldata jasotzen dute eta enpresako orduengatik kotizatu ere bai. Urtetik urtera gero eta ikastetxe gehiagok eta gero eta enpresa gehiago hartzen dute parte heziketa dualaren modalitatean. Aurtengo kurtsoan ikasleen kopuruare ia bikoiztu eginda. Arrakasta hori zergatik badatuek diote dualeko 10 ikasletik 7 lana lortzen duela ikasketak amaitzean. Mekan hasi ditzen egiten moduluak. Aurreneko modulua eraikuntza metalikatagoan. Aurreneko urtein unien aukere imantzea formazio dualin zartzeko. Hemendik Alkortatik entrevista bat eginean. Eta hon hemen atxok, urte dute pasauta jo, aukere imantzea gan, modulu bukauta hon kontratu egin da bertan segitzeko. Jon da, heziketa dualaren arrakastaren adibide. Azkenien lana ezautzek, jendi ezautzek eta jainkegara bitai. Bi urteko prestakuntza, praktika eta lana, langabeziari ies egiteko.